Bai, egunon guztioi eta ongi etorri gaurko agerraldira. 3 gai dira gaurkoan Gobernu Kontseiluan adostu edo jorratu ditugunak, baina aurretik 2 aipamen egin nahi nituzke. Alde batetik, ohikoa den bezala COVID-19 inguruan gogoeta bat, esker ona luzatu alarma egoerarik gabe ere babes neurri guztiak mantentzen jarraitzen duten herritarrei, izan ere gaur egun egoera askoz hobea da, txertaketa prozesuak aurrera jarraitzen du egoki, baina bitartean babes neurriei eutsi beharrean gaude eta geure burua eta ingurukoena zaintzen jarraitu beharra daukagu. Eta azkeneko astetan esan dudan bezala, errepikatu dut behin eta berriz, ez gaitezen prezipitatu gauzak ondo doaz, baina ez gaitezen prezipitatu jarrai dezagun babes neurriak betez. Hori lehenengo aipamena. Eta bigarrena, gaur Gobernu Kontseiluan egin dugun gogoeta baten ingurukoa da eta zuekin partekatu nahi nuke. Izan ere badakizue salaketa bat aurkeztu dela Oiarbide Foru Diputatuaren kontra eta Bidegiren kontra, Bidegin nor edo izan daiteke oraindik zehaztu gabe, eta horren aurrean Gobernu Kontseiluak erabateko babesa adierazi dio Oiarbide Foru Diputatuari eta horren berri eman nahi dizuet. Izan ere, dakizuenez salaketa horrek bide penala jarraituko du, hori da salaketa aurkeztu dutenek nahi izan dutena, alegia bide administratiboa nahikoa ez eta bide penala jarraitzea erabaki dute, eta horren atzean dagoena da pertsonei kalte egitea. Alegia pertsonak daude bide penalaren atzean, eta horri kalte egitea du helburu. Horren aurrean Gobernu Kontseiluak nioen bezala erabateko babesa adierazi dio Oiarbide andereari. Hori ez da bidea, kritika eta desadostasuna noski zilegi dira, baina denak ez du balio. Eta kasu honetan, bide penala aukeratu izana naita pertsona konkretu batzuen kontra jotzeko eta hain zuzen ere Oiarbide Diputatuaren kontra jotzeko ez da bidea. Guk argi daukagu Gobernu Kontseilu bezala peajeak ez daudela zalantzan, eta Europako zuzentarauak ere bete behar ditugula eta horretan lanean jarraituko dugu. 3 gai esaten dizuen, gaurkoan Gobernu Kontseiluan landu ditugunak, lursailen digitalizazioa alde batetik, bestetik lehentasunezko jarduerak mezenazgo arloan, eta 3. COVID-19 partea gure baliabide publikoetan. Lehenengo gaiari eutsiz, alegia landa inguruneko lursailen arloan, horre mugak identifikatu eta kartografia digitala egin nahi dugu, horixe du helburu diru laguntza lerro honek, udalei zuzendutakoa da, eta urten 225.000 euro bideratuko ditugu. Jakinik 10 urteko lana izango dela, orotara 3 milioi euroko inbertsioa suposatzen du Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat, 10 urtez esaten dizuen bezala, eta Gipuzkoako udalek ere erdia ordainduko dute. Beraz, erdibana udalek eta aldundiak ordainduko dute, eta lur eremuen jabek ez dute ezer ordainduko. Pixkata saltzearen edo kokatzearen diru laguntza hauek zer diran. Badakizute Gipuzkoan gure lurren 80% landar lurra dela, horietako asko eta asko baserriei lotuta daude, baina urteen poderioz, iritsi gara momentu batean, nun askotan mugak nun dauden ere ez dakigu. Eta beraz, gure helburua da alde batetik mugak finkatzea, alegia mugak zeintzuk diran ezartzea, eta digitalki jasotzea. Hori da apustua. Lehen aipatzen nuen bezala, 10 urterako inbertsioa da, 3 milioi eurokoa, udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak erdibana, eta jabeek ez dute ezer ordainduko. Honen atzean dagoena da, azkenean, eraldaketa digitala hainbat eta hainbatetan aipatzen duguna, hori ere pasa beharra daukagu landa eremura, apustu hori ere landa eremuan beharrezkoa dugu, besteak beste datu base eguneratua behar degulako, eta honek asko erraztuko duelako kudeaketa, planifikazioa egiteko, planifikazio politikak egiteko ere lagungarri izango dugu, eta neurri berritzaileak hartzeko ere ahalbideratuko du kontu honek. Alegia, mugak ondo zehaztea. Deialdiaren xehetasunak ikusiko dezute, bere konplexutasuna dauka, eta hau gaur argitaratuko da datozen egunetan, eskabideak aldundiaren egoitza elektronikoan aurkeztu ahal izango dira, laguntzak izango dira 14.000 eta 25.000 euro artekoak, eta urtero egingo ditu Foru Aldundiak horrelako deialdiak.
Besteak beste, lana aurrera eramatea zailtasunez betea izango dela aurre ikusten dugu, aipatzen izuen Gipuzkoako lurraren 80% landa ingurunekoa dela, hori eta mugak ezartzea baldin bada helburua eta hori guztia geolokalizatzea edo digitalizatzea, honek bere zailtasunak izango ditu noski, horretarako lantalde bat osatuko dugu, eta baita jabei arreta emateko bulego txiki bat udaletan. Adostasuna bilatzea izango da helburua eta jakinik hori ere, askotan zaila izango dela edo behintzat ez erraza, bitartekariak ere ezarriko ditugu bideo honetan laguntzeko. Lursailak banan bisitatuko dira, danak, mugak ezarriko dira, koordenatuak jaso eta mugarriak ezarriko ditugu bertan. Hoxe da, deialdi hauen helburua, honek sekulako ekarpena egingo dio bai bertako jabei eta noski baita Gipuzkoako Foru Aldundiari bere politika publikoak diseinatzeko garaian oso tresna egokia izango dalako eta edukiko ditugulako gizen ere sartuta eta hori ere baliabide oso importantea izango da, programa horretan sartu ahal izatea. Bigarren gaia gaurko Gobernu Kontseiluan landu deguna edo adostu deguna. Kasu honetan lehentasunezko jarduerak onartu ditugu 2022ko, lehentasunezko mezenasgo jarduerei buruzko dekretua da onartu deguna, eta zerrenda da, badakizute ohikoa dela urtero zerrenda bat argitaratzea jakiteko zeintzuk izango diran lehentasunezko esparru horiek. Zergatik besteak beste, ekarpenek alegia gutako bakoitzak edo enpresek, sozietateek egiten dituzten ekarpenek ere hobariak dituztelako. Adibidez, PFC-an hobaria 130%koa da, ekarpena egin ezkero, eta sozietateen gaineko zergaren kasuan, ekarpena gastu bezala jasotzen da edo hartzen da, eta 118%ko hobaria izango du. Lehentasunezko jarduera hauek 6 multzotan sailkatu ditugu, lehenengo lehentasunezko jarduera gizarte politiketako esparruan, desgaitasun edo bazterkeria arriskuan daudenen gizarteratzea, mendekotasuna, desgaitasuna edo bazterketa egoeran daudenei laguntza formula berriak, ikerkuntza eta berrikuntza, horiek sartuko lirateke gizarte politikako arloan, bigarren esparrua kirolarena izango litzateke, eta honetan eskola kiroleko jarduerak, Gipuzkoako elkarte selekzio eta kirolariek txapelketetan parte hartzea, baina izaera profesionalik ez dutenak, hirugarren esparrua kulturakoa izango litzateke, nazioarteko kultur proiektuen prestataketari dagokionez. Izan ere, atal honetan kontuan hartu behar da, beste foru arau bat daukagula espresuki esparru hau arautzen duena eta kultur mezenasgoa arautzen eta bultzatzen duena. Laugarren multzoa euskarakoa izango litzateke, euskararen erabilera soziala sustatzeko programak, IKT erabili edukiak euskaraz hedatzeko proiektuak, tokiko edabideak. Bosgarren multzoa sustapen ekonomikoaren eta berrikuntzaren esparruan, eta honetan ere nobedade bezala aipatu behar ditugu alde batetik Gipuzkoan terapia aurreratuak eta konputazio kuantikoa azkarrago ezartzea helburu duten jarduera lehentasunezkotzat joko direla, eta bestetik zientzia munduaren ardura eremuetan emakumeen presentzia balorizatu eta bultzatzea helburu duten jarduerak. Horiek dira nobedadeak esparru honetan. Eta 6. esparru bat ere badaukagu, suteen aurkako esparrua hain zuzen ere. Suteen aurkako lanaren arloan trebatzea eta prestatzea xede duten irabazi asmorik gabeko entitate pribatuek garatutako jarduerak eta programak. Horiek dira, beraz, aurten mezenasgo arloan 2022ko aurreikusi ditugun lehentasunezko esparruak. 3. puntua, gaurkoan Gobernu Kontseiluan joratu deguna, ohikoa azkeneko astetan gizarte politikako partea da gure baliabidei dagokienez. Egun, adinekoen egoitzetan ez daukagu erabiltzaile bakar bat diagnostiko positiboarekin. Bat ere ez. Egoiliar guztiek negatibazatuta daude. Ez dago positibo bakar bat ere ez. Langilei dagokienez, 8 langile dauzkagu momentu honetan diagnostiko positiboarekin, Gipuzkoako 8 egoitzatan. Eta gainontzeko baliabidei dagokienez, alegia eguneko zentruak desgaitasuna, gizarte inklusioa adingabea, diagnostiko positibo bakar badaukagu eguneko zentro batean.
Ikusten dezute, astez aste datu hauek ere hobetzen edo egonkortzen ari direla, eta injustu datu oso honetan batipat alderatuta aurretik eduki dugunarekin edo bizi izan dugunarekin eta bizi izan dutenarekin, noski. Hoietxek beraz, gaur jorratu ditugun gaiak, bi aipamen bereziak eta gero Gobernu Kontseiluan onartutako edo adostutako bi gai gehi asteko azterketa COVID-19 ingurukoa. Bien, por resumir brevemente en castellano, hoy hemos adoptado 3 decisiones o hemos tratado 3 asuntos en el Consejo de Gobierno de hoy, pero previamente quería hacer mención a 2 cuestiones importantes. Por una parte, como siendo habitual, una mención respecto al COVID-19. La evolución es muy buena, aunque todavía no estamos bien, eso se nos olvida. El proceso de vacunación está funcionando adecuadamente, pero tenemos que seguir cumpliendo con todas las medidas de seguridad, de prevención frente a la enfermedad que todavía sigue aquí. Y agradecimiento, evidentemente, a todas aquellas personas que, a pesar de no tener una situación de alarma, han seguido cumpliendo con las medidas de prevención. No es bueno precipitarse en este momento, debemos todos poner de nuestra parte para poder terminar con esta pesadilla lo antes posible. Y segunda mención que queríamos realizar en el día de hoy tiene que ver con la denuncia que se ha presentado en el día de ayer por la vía de lo penal, de manera voluntaria, por la vía de lo penal, en contra de nuestra compañera, la diputada Oyarbide, y en contra de Bidegui, aunque todavía no sabemos en quiénes se pueden concretar. Cuando la vía administrativa existe, se ha optado expresamente por la vía penal porque lo que se busca es dañar a las personas. Y consideramos, y desde luego la Diputación Foral de Guipúzcoa tiene muy claro, que ese no es el camino. Los peajes no están en cuestión, nosotros vamos a cumplir con las sentencias y vamos a cumplir también con las directivas europeas. Pero que los demandantes hayan optado por la vía penal solamente busca un castigo personal. Y ese no es el camino y, por tanto, lo rechazamos de plano y hemos transmitido todo nuestro apoyo a la diputada Oyarbide. Y queríamos darlo a conocer. 3 temas, decía, que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy. Los voy a resumir. Por una parte, tiene que ver con la digitalización de los terrenos del medio rural de Guipúzcoa. Les decía que el 90% de los terrenos son rurales en nuestro territorio y vamos a dar un paso importante en cuanto a la digitalización para georreferenciar las parcelas mediante GPS. Porque a día de hoy todavía muchos de estos terrenos que han estado vinculados a caseríos en su mayor parte no se sabe muy bien cuáles son sus límites y, por tanto, georreferenciarlos es importante y va a serlo para también definir las políticas públicas de la propia Diputación Foral de Guipúzcoa y para mejorar mucho la gestión, aparte de, evidentemente, el conocimiento de los límites de esas parcelas. Este año la ayuda va a ser de 225.000 euros. Es una inversión que se va a mantener durante 10 años. En total, la inversión que va a realizar la Diputación Foral de Guipúzcoa va a ser de 3 millones de euros y los ayuntamientos de Guipúzcoa van a pagar la mitad de la inversión. Los y las propietarias de los terrenos no van a tener que desembolsar ni un euro al respecto. Las ayudas oscilarán entre 14.000 y 25.000 euros por cada ayuntamiento beneficiario. Esta base de datos actualizada, que facilitará la gestión del medio rural de Guipúzcoa y adopción de políticas de impulso, va a ser muy importante para propietarios y propietarias y también para la definición de la política de la Diputación y, por supuesto, también para los ayuntamientos. Va a ser complejo, somos conscientes de eso. Tenemos que visitar todos los terrenos para poder marcar los límites, recoger coordenadas y colocar los mojones. Evidentemente, el objetivo es llegar a acuerdos y cuando eso no sea posible, pues vamos a tener que contar con personas intermediarias que nos van a ayudar en esta compleja labor que durará un tiempo, insisto. Segundo tema que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con las actividades prioritarias para 2022 en mecenazgo. Recordar que en este caso hay una bonificación del 30% en el impuesto sobre la renta de las personas físicas y en el impuesto de sociedades la aportación se considera un gasto y se establece una bonificación del 18%. Las actividades prioritarias que recoge el decreto se han clasificado en 6 grupos. El primero de políticas sociales, el segundo del ámbito deportivo,
ámbito cultural sería el tercero, el cuarto el euskera, 5 actividades de carácter económico y el sexto la lucha contra los incendios. Y tercer asunto que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con el parte del COVID en las residencias y en los recursos de la Diputación Foral de Guipúzcoa en relación al COVID-19, que saben que ha tenido un impacto enorme durante este último año largo, y decir que ningún diagnóstico positivo en este momento, por tanto, son buenas noticias que compartimos con ustedes. Hemendik aurrera, galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Nik kereilaren inguruan galdetu nahi nizuke, aipatu duzu sententzia beteko duzuela, bai Euskadiko Auzitegi Gorenarena, bai Espainiako Gorenak ezarritakoa. Salaketa dator, kereila dator, esaten dutelako hilabete izan duzuela aplikatzeko eta ez duzuela aplikatu. Pasaden astean ere Aintzane Oiarbidek erantzunez 3 salaketari esan zuen ez bada aplikatu dela, oraindik aldizkari ofizialean ez delako argitaratu. Noiz argitaratuko da sententzia? Sententzia argitaratzeko agindua epaitegiak eman behar du eta ez du eman. Horixe da baldintzatzen duena. El mandato para publicar la sentencia lo tiene que dar el propio tribunal y ese mandato todavía no lo ha llevado a cabo. Es el propio tribunal quien manda la publicación en el Boletín Oficial de Guipúzcoa de una sentencia, en este caso no se ha realizado aún. Beste galderarik? Eta behin argitaratuta zein izango da orduan zuen jokabidea? Bueno, gu momentu honetan gure jokabidea argi dago, hasieratik, alegia gure helburua sententzia betetzea da eta Europako zuzentarauak betetzea noski, alegia erabiltzaileek oraindu behar dituztela errepideak, bestela gainontzeko gastu publikotik hartu behar dalako diru hori, edo baliabide horiek oso garestia dianak, errepideak mantentzeko. Orduan kasu honetan gu hasieratik lanean ari gera arau baten nun jasoko den peajeen araugintza berria edo araubide berria egokituta sententzia horietara. Noski gure borondatea beti esan dugu hasieratik, naiz eta sententziak ez konpartitu, sententziak bete beharrean gaudela eta beraz gure jokabidea, gure portaera hortik jungo da, sententziak betetzera noski eta araubidea horretara egokitzera. Eta lantzen ari zareten 3. foru arau horren aurretik etorriko den dekretua, nola dago, laster publikatuko da edo noiz? Bueno, momentu honetan lanketa handi bat egiten ari degera, segurtasun juridikoa behar dugu esparru guztietan eta hortaz gure lana horretan zentratuta dago momentu honetan. Leno aipatzen izun, oraindik ez da publikatu, ez da agindurik eman tribunalaren aldetik argitaratzeko sententzia, baina bitartean gu buru belarri lanean gabiltza araubidea egokitzeko. Eta prest eduki bezain laster horren berri emango dugu noski, baina gure helburua da beti eta kasu guztietan segurtasun juridikoa edukitzea. Bien, nuestro objetivo es tener evidentemente la seguridad jurídica para el establecimiento de los peajes. Nosotros desde un principio tenemos voluntad, aunque no compartamos las sentencias, tenemos voluntad de cumplirlas porque así tiene que ser. Y venimos desarrollando un trabajo enorme para adaptar la nueva norma foral, para adaptar las normas a esas sentencias que se vayan dictando, para tener una seguridad jurídica en el cobro de los peajes, evidentemente. Horretan lanean gabiltza hasieratik, venimos trabajando en ello desde el principio. Beste galderarik? Ez, honekin bukatuko genuke beraz eta eskerrik asko guztioi eta egun ona izan dezazuela.